Lehen hezkuntza aipamenak tutore izateko prestatuko zaitu. 3 alderdi nagusitan jarriko dugu arreta. Lehena izango da haurra eta bere sistema ulertzen eta ezagutzen. Tutore bezala, zu izango zarelako haur taldearen erreferente nagusia. Bigarren alderdia tutoretzarena izango da. Tutore batek izan behar dituen balioak edo aurrera eraman behar dituen funtzioetan zentratuko zara. Tutore inklusiboa izateko estrategia batzuk eta kompetentzia batzuk garatu beharko dituzu eta horiek lehenengo pertsonan biziko dituzu. Hirugarren alderdia izango da eskola eta familien arteko elkarrekintza. Eta horretarako praktikak izango dituzu eta praktiketan aukera eukingo duzu lehenengo pertsonan gai hau bizitzeko eta aurrera eramateko. Lantzen ditugu haurran ezaugarriak, zein dan haurraren sistema, gero hezitzailea beraren autoezagutza eta autoempatia. Landu dugu baita nola landu emozioak, gatazken aurrian nola kudeatu eta nola erabili komunikazio ez bortitza, eta baita elkarlana nola sustatu ere. Azken finen erakutsi behar diegulako elkar bizitzen. Erronka horiei erantzuteko itxeitugu hainbat jarduera klasean, eta jarduera horiek izan dira adibidez haurrari eskutitza idaztea, eta eskutitza hortan idatzi dugu ze eskaini nahi diogun hezitzaile erroletik. Gero ere prestatu ditugu ate irekiak guztion artean eta hor izan dugu aukera gure eskola ideala sortzeko. Hortaz oso baliagarria iruditzen zait egiten dugun lanketa guztia arlo profesionala garatzeaz gain norbere burua ezagutzeko aukera ere eskaintzen duelako ibilbide orokorrak.